Txulondobea ezagutzeko mendiurtera bat. Larun bat honetan izango da, maiatzak 6an, eta bi rekorrido ingo dira, bat luziagoa eta beste motzagoa. Luzia animatzen dianak goizeko 9etan izango dute urteran Pedro Mario Otaño plazatik, eta motxagoa nahi dutenak goizeko 10etan Adunako basotetan topen dugu. Atxulondo ezagutzeko aukera izango dugu eta guardiako buelta egingo dugu. Duela pare bat urte, ospatu denuen zizurkil bila izen hartu zuela, hau da, berak bere burua aurra eramateko gauza zela, frogatu zuen orduan. Eta hemen herrian, gauza bera pentsatu genuen, zergaitikan, zotik ginen gu, kapaz baita ere gu geuk herritarren artean zerbait antolatzen. Eta horrela antolatu zen, 1615ko ospakizunen inguru hortan, berezik herri antzerkia, sekulako arrakasta izan zuena, eta zerbaiten meritua demoka da guztia herritaren artean izan zen, guztia. Bi urten doren hori pentsatu denuen, zergatik genuen zorlako beste erronkaren matientzea, eta horre genuen beti galduta, horre buruan unbaitian, txoko batian Atxulondoren gaia. Atxulondo da, herrian daukagun altxor ikaragarri bat. Bai Borniola bera eta bai ingurunea. Ingurunea da, nolabait izateko zizurkilgo Amazonia, da ingurune natural, babeseko naturala da, ara iristeko oinezkun behar da, zuaitza, landareria, erreka, dena zoragarri, ingurune zoragarria da. Eta bi gauzak guztartuta, baina urruti dago, orduan herritar asko eta asko ez dute zautzen. Pena da, baina da. Bi gaia lotuz, Atxulondo, erdiaro festak, horrak historiak eta, atera zen historia hau. Eta guk, ontan, konpromiso hartu genuen, elkarte bezala konpromiso hartu genuen, honen halako justifikazio bezala egitea zea batekin. Lan txiki bat sortuz, plazaratuz. Hasteko esan behar da, lan honen bezeroa dela herritar soia, herritar normal bat. Honen helburua ez da unibertsitateko tesi doktoral bat egitea. Ez da izaten, gure lan guztiak hortik handigoaz. Lan hau, doain banatuko da etxe guztietan, herriko etxe guztietan, gure lan guztiak banatzen diren bezala. Eta noski bidean izango du, tartean, dauzka pistak eta urratsak norbaitek gehiago sakondu nahiko balu, eta hortikan tesi doktoral bat abiatzen nahiko balu ere, dauzka bideak hemen jarrita. Ze iturri dauden hor, hemen lan egiteko. Bi zatitxo dauzka, lan honek batetikan ikusita Atxulondori buruz, Bordiñolari buruz, zori txarrez informazio gutxi daukau, berri gutxi dauzkau, bai zerrendak zenek hartu zuen, eta gero zenek hartu zuen, herrikoa bai zen, udal jabeboa zen, eta orduan alokairua zenek hartzen zuen bai, baina hortik gaur informazio gutxi. Osatu dugu, zeagatekin, Bordiñola tipo batek nola funtzionatzen zuen, nola ze zati zituen, ze lan egiteko era zuen horrekin, eta Atxulondori buruz dauken informazioekin, uste lan poli bat aurkeztu dugula, eta oso grafikoa, oso irudi asko egin, eta bisualki atsegin egingo dela, hori espero da bintzat. Irakurte arreza, Euskara Altika irakurte arreza, eta gaia ere aixe irakurriko den zerbait uste dugu izango da.